Brigadara apuntatu nahiko lukeen pertsona bati esango nion, brigada aukera aparta dela herrien arteko elkartasunen sakontzeko, internazionalismoak bebai egiten gaituela herri, eta batez ere esperientzia aparta dela aberasteko beste herrialde, beste leku batzuetan ematen diren borrokean eta eztabaiden bidez. Zalantzan baldin bazaude brigadista juteko, nik ematen zuten aholkue da juteko. Ze azkenien, esperientzia horrek balioko izu zure bizi osoako. Eta beldurrek alde batea utzi eta nik aurrea aitea gomendatzen dizut. Bueno, zalantzan dagoen horri nik esango nioke animatzeko, kriston esperientzia dela brigadista izatearena, kriston aukera ematen digula askapenak zentzu hortan, eta bueno, hori, animatzeko. Zalantzarik ez bezala izan eta argi eduki bezala behin brigaden atea irekitzen duenean bere bizitzan bide berri bati ekingo diola eta bere militantziak eta bere bizitza ez dutela zerikusirik izango. Aurrera jateko. Zalantzak beti diela positiboak eta animatzeko dudari gabe, benetan esperientzia zoragarria dalako, eta bueno, jende pilo bat ezagutzeko aukera ematen dizulako, bai bertatik hasita, aurreko prozesu guztian zehar, eta bueno, bidaiatzeko beste modu bat delako eta herrialde bat bertatik bertara eta gainera bertako eskutik ezagutzea benetan oso aberasgarria eta ederra dalako. Brigadara joan edo ez, zalantzan dagoen horrek izena eman behar du bai ala bai. Lehenik eta behin izena emateak ez duelako erranak bai ala bai lotzen zarenik brigadara joateko. Izena ematen duzu eta gero arazoak baldin badituzu edo azkenean ezingo baldin bazara joan ez zer pasatzen. Ukiko duzun bakarra izango da formakuntza gehiago. Askotan turismo politikoa egin nahian joiten gira egia initzetara hango errealitateak ezagutuko ditugulakoan, eta kontakturik gabe, egiturarik gabe, ez da bate egesa hango jendearekin ahemantzea, hango jendea ezagutzea eta tukaketa hori sortzea. Askapenak hori eskaintzen du. Askapenak egitura bat eskaintzen du, azpiegitura bat eskaintzen du, kontaktuak eskaintzen ditu, egitarau bat eskaintzen du nolazbait ere, eta formakuntza eskaintzen du. Nik uste dut, plan polita dela udara pasatzeko asko ikasteako aukera emaiten duela, eta esperientzia bezala, horitzeko moduko esperientzia izaten dela beti. Beraz, nik edonok animatuko nuke brigada batean izena eman eta esperientzia hori bizitzera. Batez ere, etxipenean eror gaitezen nahi dutenean, gauzak ezin direla beste era batea egin, horrelako esperientziak ikusteak animatzen zaitu. Uxatu zalantzak, eman zu izena, ez zera damutuko.